Bueno, ni garrantzia eman dit kantuei, ez moldaketei. Osea, moldaketak importantea dira, baina kantua mantendu nahi nun, bere forman, ez? Eta izaeran. Eta, adibidez, Felixen Rudigerren kantak, Felixek gitarra joko du, akustika joko du, orduan bere, sorrerako puntu hori mantentzen da, ez? Ahotsa eta gitarra hor daude, eta gero banda, gainetik, pixka txukuntzen edo txukundu nahian. Ez egitea rock talde bat, haizezko sekzio handi batekin. Uste dut, modu hontan ere bai, bandak badula bere rekonozimendua, ez? Olako gauzatan, zazpi artista, eta beti, abesten gauden oiek nahi gabe eramatitugu begi guziak, ez? Eta bai guretzat garrantzitsua zela ere bai, islatzea petxi bezalako artista batek izan duen bidea eta duen garrantzia beran edo berako estenan, baina baita ere berako bandak duen pixua, ez? Kontzertu honek balioko du, herriak ere bai ikusteko zertarako gai den banda, ez bakarrik baina auteritan jatzen dugunean, baizik eta ikusteko ere bai ze maila eskaintzen aldun bandak, eta ere bai animatzeko herriko jendea bandan parte izatera, ez? Orduan, gertatzen altzen, bi gitarra, baju bat, eta rock talde bat sortu gehi bandak pixua pixka galtzen du, eta bigarren plano baten gelditzen beldur hori, nik uste dut eki genula eta deskartatu genula, segidan banda ere bai protagonista delako.